Aramaioko Etxaguen auzoan badute bolatokia eta duela gutxitik gainera 3 txirloko talde berria dute, hau da, Etxango Txirluek Kirol Kluba. Gaurkoan hemen bolatokian elkartu gara, klubeko kide diren Igor eta Keparekin. Kaixo bioi? Opa, atzaldeon. Esan bezala, ez da, hemen Aramaioko Etxaguen auzoan badago ohitura 3 txirloetan jokatzeko, festetan alde batetik, duela gutxitik baita ere ez, Euskal Herriko txapelketako saioren bat edo beste jokatzen da hemen, baina orain zuek erabaki duzue edo sortu duzue auzoko 3 txirloko kluba egitea. Zein izan da ez, hori sortzaren arrazoia? Hoxe ba. Gaurtien Euskal Herriko txapelketa guk ezak izen jolaste esan dipez. Eta etorri zinen hona jolasten azkenengo txapelketin zenan, azkenengo tiradie. Azkenengo tiradie etorri zinen hona itzen, zein bizagoien bi tiradak Gipuzkoan, bi Bizkaian da bi Araban, eta Arabanin zaudien untzian eta hemen azkena izen zen. Eta etorri zinen ongitzen eurekin jolasten daulan, eta zaitzik ez dut zuitzen klub bat, ez azta gizea, azkenin animea guitzen, Sebaskaizik eta itzen die, eta hori guztetako bai, eta lantxe, hasi egiten. Eta horrengo urterako ja, apetxo gaben itxe talde bat, juntu ginen 10 11 ez da izan egiten, eta sortu gaben taldea. Esan dezu ez, elkartu zinetela 11 bat lagun, gaur egun zenbat kide zarete, eta horietatik ez dakit diren guztiak lehenagotik ez, ibiltzen zirenak 3 txirlotan, o bada jendea ez, taldea sortu duzuelako elkartu dena taldera. Oina, 17 gaztaldien, eta gero daz 3 gazte bai. Horrek ez dira ibili, eta gero beste batzuken ausixabe bai ibiltzen zen. Gu bezgitzen ibiltzen leheno bolotan. Euskal Herriko txapelketa jolasten inorez abien, utatik, inorez. Jolasten gaume jaixetan hemen, Uribarrin, Untzian, San Cristobalen bebai, jolasten da. Txapelketako lan urten hemenik Aramaixotik kanpo ez jolasten. Inorez goten, nik uste dut inorez bezala goten. Eta 17 lagun horietatik, pentsatzen dut adin ezberdinetako jendea zaudetela, edo? Bai, gehienaga, gure antzerako edadia, 50 urtetik, danetik da, 20 urtera arte, eta ero da 3 gazte bai, juniorrak, eta gutxi gora bera hori. Eta taldea sortzeak ez dakit zer ematen dizuen, edo ez, taldea sortze horrek? Konpetiruteko talde bat sortu dira eta gero puntuatzen da bai talde moruan. Osa, individualki eta gero talde moruan bai puntuatzen da bai. Izen bidien 6, talde bakotxin izaten die 6 pertsona, gero bikoteka bai hartzen duzu txapelketan parte, eta banaka bai. Eta hori eta ondo da, azken nire joteza, nire jolaztu gaben Askoitzin, lehen gortien Askoitzin, Maiabian, Ibarren ez gaben jolaztu, Askoitzin, Maiabin, Markinan bai. Eta gero bi Aramaixon diez, bi Gipuzkoan, bi Araban da bi Bizkaian. Eta ondo, eta justo bi zelan Aramaion ziren, horrepe purtsu bat sartzen guzko. Eta zein diez, aurtengo erronkak taldintzat? Behintzat Euskal Herriko txapelketa jokatu, eta gero beste txapelketa batzutan, behintzat joan parte hartzen. Hemen inguruko, zein adibidez Gipuzkoako txapelketa jolasten, eta Gipuzkoan jolasteko guk Etxango Txirluek moruen ez dingo jolastu, Arabako taldi garelako. Eta sartu bigara, ero Udan, Atxabaltan, ero Bergaran, San Josepekoekin, ero Elgetan gure dan lekuen, baina euren klub baten sartu bigara. Eta hartuko parte, hemen inguruko bolatok izetan, azkenin Askoitzi talgoi, horren geldiketa jako gorat, baina, hemen ingurutan. Esan duzte pixket hemen ingurun Araban bat agian zaila edala ez, 3 txirlotan ibiltziez, eukerrez baldimanago zuen taldi da, Arabako lehenengo taldia 3 txirloko modalitatin. Hori da, bai. Eta gero Aramaion justo daz 2 bolatoki 3 txirlotara jolatzen dena. Arabaldian jolasten da beste modalidade batzuta. Ados. Eta bukatzeko ez da, norbaitek zuen taldera batzien nahiko balu, zer egin beharko luke edo? O badao baldintzaik bete beharko luke? Ez da, baldintzaik gapez ez da, gurekin hartumatan jarri. Eta izena emun da, ez da. Aramaix etorri, galdetu klubo honi gaitxik, eta etorriko basta izan etorriko da, baina etortzen bada, ongi etorri zira. Eta gixo bobeto, eta neska gabe faltadi, neskak apuntau. Apolitxea da. Ze hori orokorrin pentsatzet, ez da, neskan deixo izango zatela? Ez egoten die, Aramaixetik kanpo egoten die, besteleko batetan. Eta gaina oso ondo botatzen da. Bai, oso ondo, ona gaina, bai.
atxabatan badar batzuk, eta hemen falta die, aber animetan dien. Ba, hemen ez da Kepa eta Igorrek esan bezala, Etxango Txirluek Kirol Klubak ateak zabalik ditu nahi dituen kide guztientzat eta hemen jarraituko dute jolasean. Hau fitxado biko